Komunitate zientifikoak dioenaren kontra gaur milaka behargin bere lan postura itzuli da ego Euskal Herrian. Akatsa Euskal Herria bilduren ustez oraindik ere, covid 19 -e meretziak kutsatutako pertsona kopurua eta eriotza kopurua oso altua delako Euskal Autonomia Erkidegoan atzorarte arte da mazazpi pertsona hilitu milioi bat biztanleko munduko tasarik altuenetakoa estatu bat bagina. Errepikatu dugu behin eta berriro jendearen osasuna, jendearen bizitza lehen estea dela premiazkoa, krisi hau ari den ondorioi ahalik eta azkarren erantzuna emateko eta konfinamendu neurriak apaltzen joan eta berrera ikuntza azkar asteko. Horregatik, aste honetan Euskal Herria Bilduren proposamenak azertzen hasiko gara gazteizko legebiltzarreko diputazio iraunkorrean. Osasunaleen lehen estea ezinbesteko diotzen jotzen dugu, eta hori dela eta COVID-19 -e aurre egiteko hemendik aurrerako estrategiaz eztabaidatu tabaidatu nahi dugu. Adineko entzako egoitza zentroetako larri aldiari erantzuteko premiazko neurriak behar dira. Egoera oso larria delako. Ez dugu gainera informazio guztia, garbentasun falta oso nabaria delako merkataritza, ostalaritza eta langile autonomoen sektoreetan eragindako diru aurrean diru laguntza publikoak aktibatzea zere arituko gara. Gaur egun jaurlaritzak aurre ikusitako neurriek autonomoen euneko 0,6 baino ez du babestuko. Hauek guztiak ostiralean ez paidatuko ditugu eta espero dugu akordioerako borondatea izango dela. Diputazio iraunkorrak nola nahi ere ez du gameraren ordezkaritza erreala ordetzen. Horregatik eskatzen dugu behin eta berriro lehendakariak legebiltzarra aktibatzea proposamenen eztabaida ganbarako ordezkaritza errealaren arabera egin dadin. Izan ere legebiltzarra deseginda egonik demokratikoki egoera onartezina bizi dugu ezoiko egoera honetan herritarrei behar duten erantzuna emateko. Borondate politikoa baldin badago posible da, baina orain artekoa oso larria da. Lehendakariari eskatu diogu behin eta berriro alaber, Errigizara aritzeko pandemia honetan eta bere ondorioetan zer esana duten eragilekin mai bat antolatzeko euskal estrategia bat behar dugu herrigizara erantzuteko ezin da urkuluk egiten duen bezala espainiako gobernuari neurriak koordinatu eta aurretik komunikatzea eskatu eta hemen neurri bakar bat ez inorekin konsultatzea Espainiako gobernuaren kudeak eta eskasean begia jarri beharrean, herri honen inteligentzia kolektiboa bultzatu eta Euskal Herritarrak babesteko neurri eranginkorrak hartu beharko lituzke urkuluk. Horidan gure proposamena lidergoa hartzea, ekimena hartzea eta herri honetako talentua herritarren mesedetan jartzea pertsonak erdigunean jarriko dituen politika publikoak bultzatuz. Herri honen berraira ikuntzarako guztioi eragiten digun krisi honen konponbiderako akordio zabalak behar ditugu. Eta akordio zabalak beharko ditugu, denok gara beharrezkoak berraikitzea justua, orekatua eta iraunkorra izan darin.